Bueno, hemen aurkitzen gara Goio ugaldekin, Urdazubiko lezetan, eta konta iguzu, zer da gaur hemen ospatzen dena? Bueno, ja dugu 12. urtea, eta iten dugune da, orain ja Sasoina inderrian hartzen dena, iten dugu bestau. Ertzen diogu Ikaburuko leziain besta, eta, bueno, tortzen tire saltzale batzuk beren lekuko produktuekin, tortzen da arkeologoen bat, egiten daku hor erakustaldi batzuk, egiten dugu zozketak, bueno, hola pixke bat, arroaldi bet mateko, Sasoinai. Bueno, jakin dugu ere, aurten zerbait ere berri karri duzela, eta naizta gero ibiliko garen hor barna kuskusatzen aber zer den, bada nobedaik, ez aurten? Bai, antolatu dugu txapelketa bat, ez dela ohikoa dela, du zer ikusia historia aurreko bizimodu klaseekin. Historia aurrean eizan aitzeko jendeak ibiltzen zuten bultzagailu erten alzaion tresna bat, eta horrekin horri lagundute botatzen zuzten beren lanzak edo urrunago. Eta antolatu dugu, Destiaurre Arkeologia Elkarteak gurekin antolatu dugu hemen belaia batean, ondondoan txapelketa bat, eta oraintxe berean aidire horre beren jaurtiketak eta egiten. Eta orden erten alda, aurten ez, zerbait ere pixket berrikuntza badela, gaurko egunean? Bai, bada, ez da gauz bete, batzutan ez dakigu, horri buruz, bultzagailu klaseoki buruz ere, jende arrontak, ez dakigu horri buruz, baina bada Europako txapelketa bat eta mundukoa, eta gainera bat, badugu hemen mutiko bat, ibili dena horre Europan barna eta emaitzak franko onak atratuenaekin. Eta, bueno, momentuen guraldiek respetatzen du, ez dakit espero den jende haunitz, o... Pues beti, nik erten dut hemen antolatzen dugunean gauzoke, azkenean beti dugu eskaz, baina oraintxe berean hemen parkinei behiretzen diot, eta ez dugu lekuik, helduen urteko haunditu beharko dugu parkin hau. Bueno, pues arten alda orden, egun polite eta borobile dela gaurkoa ez, eta pixket nola baitere, sasoiunei hasiera mateko, ez? Bai, iruditzen zaite jendeak responditu duela, gero ere lezia ere erakusten dugu, eta bizita guziek bete-beteak gaten tire, eta hemen dugu ere Zugarramurdiko txalapartariek gibelian aldiero jendeak eta leze barnerat sartzen direla jotzen dute, iten dute beren saioa, eta egirteko kontent eta gero eguraldia ezin hobia, zeren goibelok iduzkie tapatu dute eta temperatura arrongoxoa eta ez da urin problemik ere, arriskuek, orduen eguraldi egune iruditzen zaita aski polite gain zaikule. Bueno, eskarmile gurekin rato hau eskaintziagatik eta ongi akitu dadile une. Bai, eskermile, gize bera.
Xori. Euskal kantuen tamaina oso ona dugu baina mexikarra izaleke hemengo musika haina. Lakorekin joatea kontzertutxo bat jotzera seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi, segi! Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Gaurik izartxuenetan, ilargiko erregina, lamiaren irudia dama naturak egina, munduan aurkituta ere, bertze bat zure berdina, ez dakit galduko dudan zuganako maite mina. Oi, goxo, goxo! Sarritan lotu izan zaitet zarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Heldu, heldu! zaudela neska hauen bihotzean, eguzkia itxasoan itzaltzen den bakoitzean. Bai, eixe. Bazen, altza!
Hemen aparezka altza. Eman arina aireren zaba. Alzaire! Guarda Panama! Segue, segue! Oi, tesourinha, alemã! Hemen gurra altza! Alza, miñareva!
Segi, segi, altza! Venga. Eman banagoa jaire! Oldari, altza! Oldari, jotzia, eman, epa! Eman, itxaso eman. Segi, segi.
zuen historioak, ganbara ertzean emandako musuak, haiek bai ziren onak ta betikoak, betirako irauten zuelako shoak, ez zute zer ikusirik gaur egungoak, haizeak eramandako maitasun hitzak, diruak elkartzen dituen naufragoak, itxasoak banatzen dituen bizitzak. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esana, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, kantzoncillo ona bipirsin eta tanga. Bai hoxe, salsa! Meza ostean izera zenbait txango, maiz elizak ere bazuen bere zama, guk ez dugu inoiz bizitzerik izango, apaizaren izkutu buen xirrien xarma, jakintzat hartu izan ditugun arren, txorakeriak alde batera lagata, pentsatugu ez jakinago ez ote garen, elizpea bihurtu zaigula WhatsAppa. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esana, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, kantzoncillo onak bipirsin eta tanga. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esana, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, kantzoncillo onak bipirsin eta tanga. Askok irudipena du, askok itxura hutsetik, askok irudipena du, askok itxura hutsetik, ez barruz ezagutzerik airistaratuko banu, ez barruz ezagutzerik airistaratuko banu. Askok irudipena du, minari naizela sorra, askok irudipena du, minari naizela sorra, barea eta gogorra, bai barru goitxi ez banu, barea eta gogorra, bai barru goitxi ez banu. Askok irudipena du, ziur noala gorengo, askok irudipena du, ziur noala gorengo, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu. Askok irudipena du munduan agola tentuz, askok irudipena du munduan agola tentuz, irautzaile pentsamenduz, bai etxerako ere banu, irautzaile pentsamenduz, bai etxerako ere banu. Askok irudipena du apala naizela oso, askok irudipena du apala naizela oso, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Askok irudipena du, ni beti naizela grazi, askok irudipena du, ni beti naizela grazi, eginda eginarazi, bai tristurarik ez banu, eginda eginarazi, bai tristurarik
bizitzari aurre bai zertaz zarrotu banu. Barruz mamila arroz mamu zerristan ura gabezi. Barruz mamila arroz mamu zerristan ura gabezi. Zu ez bai zarain berezi, asko kirudipena du. Zu ez bai zarain berezi, asko kirudipena du. La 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 la.
Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian plater kombinatuak, razioak, merenduak denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-508-0050 telefonora. Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresan motak eta bar. Alde batetik badugu web horri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Prinsipioz lozenga zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Prinsipioz, egun bat, bi egunetako hortan moldatzen gaugi.